Arasakeriaren aurkako nazioarteko eguna da, e, egun importantea da, eguneroko gure jardueratik aparte, aukera baten dugulako salaketa bat egiteko gai honekin. Bai, e, Europar batasuneko estatu askok dituzten migrazio politikak, guretzako errepresiboak eta erabat utilit utilitaristak izateaz gain, eh arrasistak eta eta klasistak dira. Hori da e, guk ikusten duguna eta eta gaur salatu nahi duguna. Egora da politika horiek e, sistema hori, sistema politiko eta ekonomikoan txertatua dagoelako. Hori da guretzako benetan e, larria dana, ez? Behar dituztenean hartzen dituzte, e, konbinitzaienean, ateak itxi, kanporatu, eta abar. Kontua da, e, premisa faltzuetatik, abiatuta egiten dutela, e, egiten dituztela politika, politika horiek, premisa faltzu dira hartzen dituztelako inbazore moduan, ilegal moduan eta kriminal moduan, eta hori erabat faltzua da. Egora larria da, seger hori erabiltzen dute gizarteratzeko inmigranteen aurkako sensazio bat, eta hortik etuatzen dira gero kriminalizazioak, e, kanporatzeak eta beraien aurkako neurriak. Estatu Espainola eta, eta Estatu Frantzesa politika horien, politika lasgarri horien implementazioaren adibidea dira, eredu tristea dira, egunero ikusten dugu Mediterraneoan gertatzen dana eta ikusi beharri dugu zeutan ere zer gertatu dan. Eziak, errepresioa eta hilketak, eta hori da egorearen e, erradiografia. Kontua da, Europar batasunak gaur egiten duena baino askoz gehiago egin dezakela, baino estatuek duten obsesio bakarra kanpoko mugak iztea eta militarizatzea da. Eta politika horiek ez dira errugabea, ez dira politika horiek ondorioak dituzte. Migrazioaren aurkako politika horiek ondorioak dituzte. Eta itxitako mugek hil egiten dute. Europar bat azuna asilo politika eta beste olako kontu batzuk azten ari da eta bidean gelditzen ari dira. Euskal Herrian ere zoritzarrez politika horien adibideak baditugu, polizia ezberdinak egiten dituzten sarekadeekin adibidez. Horregatik guretzako arrasakeriaren aurkako nazioarteko eguna aprobetsatuz e, e, salaketa egiteko eguna izateaz aparte e, inoiz baino zenago adierazi nahi duguna zera da. Eskubide eta eta askatasun guztiei bai, herritar guztientzat eta Europar batasunean e, antzeko E, politika emigrazio politika arrazista eta klasistei yes. ez, hori da gure gure mezuaga.